2015ko irailaren 25ean, munduko buruzagiek NBE Nazio Batuen Erakundean bildurik, helburu global sorta bat ezarri zuten pobrezia erauzteko, planeta babesteko eta pertsona guztien oparotasuna bermatzeko. 17 helburu anbiziotsu dira eta beharrezkoa dute gobernuen, gizarte zibilaren eta sektore pribatuaren babesa datozen 15 urteetan gauzatuko badira. Euskadiko basogintza egurgintza sektorea jabetzen da bere jarduera erabakigarria izan daitekeela garapen jasangarriko helburu horiek bete ahal izateko. Horiek horrela, bere konpromisoa agertu nahi du, bere potentzialtasuna eta etorkizunera begira jorratu beharreko erronkak ebaluatuz. Eta horretarako, plan bat jarri du abian, jasangarritasun adierazleei dagokienez, bere egoera zer nolakoa den neurtzeko. Garapen helburuetako batzuk, sektorearen errealitatearekin ondo uztartzen dira, hala nola basoen kudeaketa jasangarria, bioaniztasunaren galera geldiaraztea, presako neurriak hartzea klima aldaketari eta bere ondorioei aurre egiteko, kontsumo eta ekoizpen modu jasangarriak bermatzea, baita hiriak eta giza egonlekuak inklusiboagoak, seguruagoak eta jasangarriagoak izan daitezela ere. Beste helburu batzuei dagokienez, Euskadiko basogintza egurgintza sektoreak ahalegin gehigarria egin behar du agenda honekiko konpromisoa agertzeko, industrializazio inklusibo, jasangarri eta berritzailea sustatuz, soldata duinekin, segurtasun baldintzetan eta gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna bultzatuz. Basogintza egurgintza sektoreak ekarpen handia egin dezake, erregai fosilen osteko aroko, bioekonomiaren aroko, ingurumenaren aldetik jasangarriagoak diren produktu berrien aroko nazioarteko agertoki ekonomikoan. Sektorea konprometituta eta prest dago bide zuzen bakarrean aurrera jarraitzeko, hazkunde ekonomikoa planetaren zaintzarekin uztartu, eta mundu justu eta solidarioago baten alde lan egitea.